zer jantziko dut, ez dut arroparik, bi aizpauek bidali itzazu hemendik, erosi nahi duzuna, nahi duzu lekutik, eta albaldin bada, ai, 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 arropa dendatxik. Aizu ongitz batzatu, ez dugu nahitakin, nahi alduzu etorri kalera gurekin, zuzure arropakin, tabu guriakin, erosiko dizugu, ai, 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 gure diruakin. Zelako beldurreta, zelako ikara, lo egiteko mantatu dugu ara. Animalia hori lehoia ote da, animalia hori lehoia ote da. Ikusitik eguiruz palau begi, ama boskoan dira eta etorri bi. Begi hori ez linterna dirudi, animalia hauek bai dira nazkagarri, animalia hauek bai dira nazkagarri. Naiz korrika ikastola, sasoia mantentzeko inberda kirola, eta alden gutxien edan Coca-Cola. Hortarako lehena daukagu futbola, hortarako lehena daukagu futbola. Gabonak eurrengo astetan datoztela, eta horrekin batea oporrak dauzula, oso gutxitan dauzko konformatzen gehala, zuek beti oporrak bai dituzuela. Naiz oraindik angean sasi bertsolari, gaur kantatu nahi diot zarregoitzari, barre egiten hasi zaitezte ugari. Ea bukatzen degun guztio kantari, ea bukatzen degun